Ez dut erabiliko itxosozko ChatGPT. Inoiz ez, betaurreko virtualak, inoiz ez ditut jantziko. Bidaia luzea egin dugu elkarrekin. Haze gogoa inoiz erabiliko ez dugun urrengo zer den jakiteko. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Uda bete-betean gaude eta turismoak gora egin du sasoi honetan. Esan dezakegu inoiz baino turista gehiago izan direla uztailean Euskal Herrian. Iazko uztaileko datuekin alderatuta 3% handitu dira hoteletako sarrerak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, Eustaten arabera. Udako ekitaldiek eta jaiek eragin nabarmena izan dute. Frantziako turra Euskal Herritik abiatu izanak hotelen okupazioa handitzea ekarri du. Eta Eustaten arabera uztaileko lehen asteburuan zenbatu ziren sarreren 61,3% atzerritar jatorriko bisitariak izan ziren. Turraskain Bilboko BBK Live jaialdiak Gasteizen izandako Ironman kirol probak eta Donostiako jazaldiak ere badute zeresana. Eta turismoa aipatuta asko dira Euskal Herria hautatzen dutenak oporraldia igarotzeko bertako klimagatik, freskotasun bila etortzen direlako. Baina oraingoan ez dute horrelakorik aurkitu izan ere temperaturek berriz goia jo dute eta astelehen eta astearte honetan temperatura altuetarako protokoloa aktibatu dute Gasteizen. Eusko Jaurlaritzako larrialdiei aurre egiteko meteorologiako zuzendaritzak abisu hori aktibatu du. Bilboko jaiak bete-betean azken 6 urteetan egin duten bezala pentsiodunak kaleak hartu dituzte Bilboko aste nagusian konpartzekin batera. Txistulari eta guztia saldu dira kaleetan barrena, hauek jai giroa mantenduz, beren aldarrikapenak azaleratu dituzte. Gutxieneko pentsioa 1.080 eurokoa izatea eskatzen dute, gobernuan nor dagoen axola gabe. Gainera, ordezkariak gogorarazi du, 1.080 euroko gutxieneko zenbatekoaz gain, zenbatekoak KPI errealaren arabera igotzea eskatzen dutela. Moiuan hasi zuten manifestazioa eta udaletxeraino egin dute. Jendarmeriak eta Guardia Zibilak Hego eta Ipar Euskal Herria batzen dituen Larraineko Urtuzaetako pasabidea itxi dute. Jakina da irailaren 9an Espainiako txirrindulari itzulia bertatik igaroko dela eta turrarekin bidazoan egin bezala, egun horretan Larraineko pasabidea irekiko dute, hurrengo egunean lasterketa igaro ostean berriro ixteko. Testuinguru honetan muga pasabide itxieren aurkako mugimenduek lanean jarraitzen dute. Hendaian 5.000 sinaduratik gora bildu dituzte Abenida Zubia ireki dezaten eskatuz. Kultura arloan Victor Erizek duela 50 urte urrezko maskorra irabazi zuen eta aurten ere Donostiako zinemaldian saritua izango da. Cerrar los ojos izena du aurkeztutako azken filmak. Ana Torrent aktoreak emango dio 71. zinemaldian saria, irailaren 29an Victoria Eugenian antzokian eta jarraian film berria emango dute. Filma Ipar Euskal Herriko zinemetan ematen ari dira egunotan eta Hego Euskal Herrian sari banaketaren egunean bertan iritsiko da. Kaixo eguerdion, nola ez, uda bete-betean gaude eta turismoak gora egin du sasoi honetan. Esan dezakegu inoiz baino turista gehiago izan direla uztailan Euskal Herrian. Iazko uztailaren datuekin alderatuta 3% handitu dira hoteletako sarrerak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan Eustaten arabera. Turismoak gora egin du Euskal Herrian, uztaileko datu honei esker. Uztailera bitartan 12,6% igo da bisitari kopurua iazko epeberarekin alderatuta. Eta balorazio bikaina egin du Javier Hurtado turismo sailburuak. Podemos hacer una valoración muy positiva tanto del inicio del verano como lo que es el conjunto del año. Tenemos un crecimiento lo que es entre enero y julio del 12,6% de entradas de turistas respecto al 2022. Nabarmendu du 3 helburu bete direla. Turismoa desestabilizatzea hiriburuetara bakarrik ez, gainerako udalerrietara ere bisitariak bideratzea eta pandemian etortzari utzi zioten bisitariak erakartzea. Urteko lehen 7 hilabete hauetan 12,6% egin du gora gurera etorri diren atzerritarren kopuruak, iazko datuekin alderatuta.
Loiuko aireportuko datuak horren adibide ditugu. Ekaina eta uztaia bitartean inoizko bidaiari gehien etorri baitira. Eustatek emandako datuen arabera, ia 400.000 sarrera izan dituzte hotelek uztaian. 2022ko hil berean baino 2,9 gehiago. Eta 800.000 gaualdi egin zituzten denera, 4,9 gehiago. Okupazio maila ere inoiz ez bezalakoa izan da, 162,8 logelen arabera neurtuta, iazko uztaian baino ia puntu bat gehiago. Batez besteko egonaldia berriz 2,04 egunekoa izan da, aurreko urtean baino apur bat handiagoa, 2 egunekoa izan baitzen. Momentuz ikusitakoa ikusita, abuztua ere markak hausteko bidean doa. Nekazaritza ministerioak mahastien esklusibotasunaren aurkako errekurtsoak atzera bota ditu. Estatuko nekazaritza ministerioak Errioxa Sor Merka exigitu zuen esklusibotasuna berriz babestu du. Abra eta Uaga elkarteak mahastien esklusibotasunaren aurkako errekurtsoak aurkeztu zituzten uztailean eta orain nekazaritza ministerioak iragarri du euren argudioak ez direla nahikoak. Estatuko nekazaritza ministerioak Errioxa Sor Markak sinatu berri dituen estatutuak babestu ditu. Mahastien esklusibotasuna hain zuzen ere. Estatuko aldizkari ofizialean Errioxa jatorri deitura kalifikatuaren kontseilu arautzailearen estatutuak aldatzeko agindua argitaratu ondoren, Abra eta Uaga elkarteek mahastien esklusibotasunaren aurkako errekurtsoa aurkeztu zuten. Izan ere, Errioxa Sor Markak exigitzen du Sor Marka uzten edo Arabako mahastiak Sor Markara joaten diren mahastizainak Errioxako izendapenera bueltatzeko urte bat merkaturatu gabe izan behar direla. Erabaki horren helburua da saihestea alde batetik mahatz berdinekin bi Sor Marka desberdinetako ardoak egitea eta beste alde batetik Arabako mahastiak proiektua babestu nahi duten mahastizainek Errioxa Sor Markarekin merkaturatzea. Abrak eta Uagak errekurtzoan adierazi zutenez erabakiak askatasun enpresariala urratzen du. Ministerioak ordea ez du onartu argudioa eta atzera bota du errekurtzoa. Bestalde elkarteak ez dira errekurtzoak aurkeztu dituzten bakarrak. Eusko Jaurlaritzak uztailean iragarri zuenez ministerioari eskatu dio estatutuak indargabetzeko. Eta errekerimendua aintzat hartu ezean auzibide zuzendaritzara joko du. Aurrez, turistak aipatuta askok Euskal Herria hautatzen dute oporraldea igarotzeko bertako klimagatik freskotasun bila etortzen direlako, baina oraingoan ez dute horrelakorik aurkitu izan ere tenperaturek berriz goia jo dute eta astelehen eta astearte honetan tenperatura altuetarako protokoloa aktibatu dute Gasteizen. Eusko Jaurlaritzako larrialdiei aurre egiteko meteorologia zuzendaritzak abisu horia aktibatu du. Azken 6 urteetan egin bezala pentsiodunak kaleak hartu dituzte Bilboko aste nagusian txistulari eta guzti. Jai giroa mantenduz beren aldarrikapenak azaleratu dituzte, gutxieneko pentsioa 1.080 eurokoa izatea gobernuan nor dagoen axolagabe. Gainera ordezkariak gogorarazi du 1.080 euroko gutxieneko zenbatekoaz gain zenbatekoak KPIa errealaren arabera igotzea eskatzen dutela.
beste lagun solidarioak izan ditugu lagun. Era berean, Euskal Herritik gertu dauden autonomia erkidego batzutako pentsiodun lagun batzuk, hala nola, Asturiasekoak eta Kantabriakoak. Bestalde, feminismoak Bilboko aste nagusian espazio propio izateko beharra somatuta, hainbat emakumek txinparta konpartza berria sortu dute. Aurten ez dute txosna jartzeko aukerarik izango Bilboko konpartzen federazioaren probaldian daudelako oraindik, baina jaietan zehar lanean arituko dira. Mamiki konpartzak utzitako utzuneaz geroztik somatu zuten beharra eta askotariko emakume feminista batzen dituen konpartza direla azpimarratu dute. Honetan gauz militantzia urtean. Momentuz gauze Bilboko konpartzaren gauzetan eta urtean zehar egiten diren hainbat ekintzetan. Urtearen bukaeran esango digute txintxo ibili baldin bagara, montatu dezakegula txosna. Printzipioz hurrengo urterako izango da hori. Bien bitartean, gaur agerraldia egin dute Bilboko konpartzek igande gauean konpartzakide batzuek Bilboko udaltzaingoaren eskutik pairatutako erasoa salatzeko. Lehiaketa gastronomikoan zehar egin dute agerraldia, Aburto alkatea bertan zela. Bestelako eraso eta trabak ere aipatu dituzte, euskararen eta manteroen aldeko eta erasoen aurka jaigunean jarritako pankartak kendu izan adibidez. Azken egunetako gertaerek auzolanan lausotu dutela azpimarratu dute. Eta bestalde, Udaltzaileen atzetik dabiltza udaltzainak, festa testuinguruan ohi baino gehiago. Gasteizen salatu zuen LAB sindikatuak eta Bilbon ere izan dira iskanbilak herritar batzuek kontra egin dietelako udaltzainei. Kalean saltzen duen jendeak ez du kalean saltzen ibili nahi, joara, etorri ona, eraman, ekarri, paperik lortu ezinik eta zerbait egin behar biziko bada. Beti korrika, gauzak kentzen dizkizute, isunak, kalabozoa eta abarrak. Paperik ez, baina poliziaren fitxa bai. Paperik ez, baina isunak ordaindu behar. Abuztu hasieran LAB sindikatuak salatu zuen Gasteizen udaltzainak kaleko saltzaileei jazartzen aritu zirela jaietan. Sindikatuak adierazi zuenez agindu argi bat dago. Identifikatu, isuna jarri, 120 eurokoak jartzen ari zaizkie eta salgaiak konfiskatu. Bilbon ez da samurragoa, haren aste nagusiaren testuinguruan okerrago. Bilboko udalak badu protokolo bat kaleko saltzaileen aurrean udaltzainek nola jokatu behar duten zehazteko. Informazioa eskatuta ez da publikoa, erantzun zion udalak berriari idatziz, aldiz El Correo egunkariari zehatzago erantzun zion udalak. Horren arabera, proportzionaltasuna eta prebentzioa dira udaltzainen irizpideak. Azalpenetan jaso dutenez, normalean polizien presentziak berekin ekartzen du saltzaileek alde egitea, ondoriorik gabe. Ez badute hori egiten, agenteek identifikatu egin behar dituzte, eta ez badute aurre egiten ez luke arazorik egon behar. Edonola ere arazoak izan ziren duela 2 aste, eta orain 2 hilabete ere bai. Ekainaren 18an kaleko saltzaileen talde bat inguratu da zuten Bilboko udaltzain batzuek, herritar batzuk protestan hasi, eta txakurra paseatzen ari zen andre bat atxilotu zuten. Abuztuaren 9an kaleko saltzaile batzuengana joan ziren udaltzain batzuk kale nagusian. Handik igaro zen andrazko bat ahalegindu zen saitzaile bat atxilotu ez dezaten, eta azkenean andrazkoak berak bukatu zuen esku burdinak jarrita, agentei eraso egitea egotzita.
Aipatu legez abuztuaren 9an gertatu zen hori, eta abuztuaren 10ean Bilboko Hernani kaleko lonja batean sartu ziren udaltzainak eta kaleko salmentarako material mordoska bat konfiskatu eta pertsona bat identifikatu zuten. Martxan da dagoeneko Bilboko festa handia, udalak joan den astean iragarri zuen, aurtengo jaietan beste inoiz baino polizia gehiago ibiliko direla, eta tartean legez kontrako kaleko salmentaren aurka egingo dutela iragarri zuten, ikusteke dago beraz nola iritsiko den jaia azkenetara. Jendarmeriak eta Guardia Zibilak Hego eta Ipar Euskal Herria batzen dituen Larraineko Utururzaetako pasabidea itxi dute. Jakina da irailaren 9an Espainiako txirrindulari itzulia bertatik igaroko dela eta turrarekin bidazoan egin bezala, egun horretan Larraineko pasabidea irekiko dute, urrengo egunean lasterketa igaro ostean berriro ixteko. Testuinguru honetan muga pasabide itxieren aurkako mugimenduek lanean jarraitzen dute, Hendaian 5.000 sinaduratik gora bildu dituzte Abenida Zubia ireki dezaten eskatuz. Euskal Herria bitan banan duten mugek itxita jarraitzen dute. Gogoan baduzue bidasoaren bihartzak batzen dituen Irun eta Hendaia arteko Abenida Zubia uztailaren 3an irekita zegoen turreko txirrindulariak handik pasatzeko. Behin lasterketa igarota ordea, urrengo egunean berriz itxi zuten pasabidea, Frantziako poliziaren begiradapean. Horren aurrean firma bilketa hasi zuten Hendaian, eta dagoeneko 5.000 sinaduratik gora bildu dituzte, eta irailerako ahalik eta sinadura gehien jaso nahi dituzte suprefetari helarazteko zubia ireki dezaten, bi herrietako herritarrek eguneroko joan etorrietarako erabiltzen dutena. Badazken albiste izan da mugaren beste puntu batean igaroko dela irailaren 9an Espainiako txirrindulari itzulia, Larraineko Uturzaeta mendatetik. Eta turrarekin gertatutakoa errepikatuko da. Suprefetak esan baitu egun horretan muga irekiko dutela, eta gaineratu du Hendaia eta Irun arteko zubiarekin egin bezala berriro itxiko dutela hurrengo egunean. Testuinguru honetan muga pasabide itxieren aurkako mugimenduek jarraitzen dute, eta sare sozialetan ere ikus daitezke itxieren aurkako irudi eta txioak. Era berean EH bai alderdiak Euskal Herrien mugarik ez idatzi du Twitterren, nabarmenduz ez dutela onartzen Paris eta Madrilek harturiko halako erabakiak. Atzera begira jarriz 2021ko urtarrilaren 14 daude itxita Izpegi, Aldude eta Larraineko pasabideak. Dena den edonor igaro daiteke alde batetik bestera, Larraineko auzapez Jandomenik Iriartek azpimarratu duenez. Horrez gain ez du egoki ikusten itzulirako egun batez pasabidea irekitzea, betiko izan behar lukela iritzi dio. Eta Nafarroan Euskara Bideak euskarazko hedabideak berritzeko eta digitalizatzeko proiektuetarako laguntzak luzatu ditu. 256.500 euroko diru laguntza da eta bilakaera teknologikoa eta eraldaketa digitala erraztea ditu helburu. Laguntzok 30.000 eurokoak izango dira gehienez, onuradun bakoitzeko eta Nafarrako eguneroko prentzako euskarazko hedabideoi edo aldizkariei, lurreko telebista digitala emateko Nafarrako gobernuak emandako lizentzia pribatuen titularrei, irrati hedabideentzat zein Nafarroan zabalkundea duten hedabideentzako baten euskarria digitala diren online komunikabidei zuzendutako laguntzak dira. Eta kulturan martxan da Olarizuko lorategi botanikoko zinema zikloaren 4. edizioa. Aire Zabaleko zinema Olarizuko lorategi botanikora itzuli da, abuztuaren 17an, 18an, 24an eta 25an izango da zinema zikloaren 4. edizioa, eta Amaia Zorrillak aukeratutako filmen eta film laburren hautaketa biltzen du. Emanaldiak Olarizuko etxaldeko atarian antolatu dituzte.
Donostian ostiralera arte abian da Donostiako musika hamabostaldiko interpreteen gazteen zikloa. Miramar Jauregian izango dira kontzertuak arratsaldeko 7etan musikeneko ikasleen eskutik. Orotara 5 kontzertu osatuko dute aurtengo zikloa eta musikari berriei gordetzen zaie eremu hau. Izan ere, ez da lehen aldia jaialdiak Euskal Herriko goi-mailako musika ikasleekin elkarlanean jarduten duena. Ostiralera arte musikaz gozatzeko aukera beraz Miramar Jauregian. Araban, baina ez Gasteizen, Araiako umorezko antzerki jaialdiaren 30. edizioa izan da abuztuaren 11-tik 15-era. Jaione Azkona da jaialdiaren zuzendari berria, Javier Alkortak 30 urte zuzendu ondoren. Jaialdiak ideia berriak izan ditu, diseinu berritzaileekin eta argazkieta kartelen galerekin jaialdiaren 3 hamarkadak errepasatzen ditu. Eta edizio honek Arabako 23 udalerri animatu ditu. Jaialdia 30 urte betetzen ditu aurten, beraz ni oso txikia nintzen, hasi zenean, ez dakit zergatik hasi ziren, baina bueno, Txortaz da orain arte egon da zuzendari bezala, eta bera esaten du, azkenean, Araia herri bitxi bat da, kultura asko mugitzen du, jende animatzen da, kultura, kirola, denetarik egiten du, beraz azkenean Araian egitea proposatu zuten, eta Txortaz gainera Araiarekin oso erlazio hurbila dauka. Humorea da, ez dakit nola esan, medizina bat bezala, ez? Humorea, barreak, algarak, jendea animatzen du, jendea ondo pasatzea nahi du, da humorea herri batera eramatea, ez dakit nola rekonfortantea da, ez? Jendea antzerkira juten da barre egin nahi du, ondo pasatu nahi du, da horregatik da humore. Badaukagu sortea azkenean lan egiten dugun konpainiekin, konpainia handiak dira, urte pila bat daramatzate humorea egiten, da profesionalak dira, humorearen profesionalak dira. Orduan, beraiek badakiten nola egin ondo. Peli Araiako tatuadorea da jaialdi antolatzen hasi nintzenean, pentsatu nuen, irudi fresko da berria jartzea interesgarria da. Orduan, Araian baldin badaukagu hori egin dezaken gazte bat, zergaitik ez, deitu nion peliri, eta pelik, baietz esan zean momentuan baita. Azkenean zu zaude herrian paseatzen, da aurkitzen duzu leku batean dagoela, ui, zer dago? Eta hurbiltzen zara, da ikusten duzu pailazo bat, edo mago bat, da hori oso erakargarria da. Familientzako, aurrentzako, zer nahi du jendea ondo pasa, disfrutatu, egunaz gozatu, da juten zara herri batera, da hori daukazu leku guztietan, orduan, jende hurbildu behar da, bai, ondo pasatzea.
Eta iraiaren hasieran ospakizun berezi batek argiztatuko du Iruñeko zerua batasunaren privilegioaren ospakizunean. Musika eta argiek lagunduta dronen multzoka egan eginez eta bilduta ikuskizun ikusgarri bat sortuko dute. Dron ikuskizun batek argituko du Erreinu Zaharreko hiriburua batasunaren privilegioaren ospakizunean. San Nikolas, San Zernin eta Nabarreria burgoak etengabe liskarrean ari zirelarik, kanpotik zetozenek etxekoek baino privilegio gehiago zituztelako, Carlos Hirugarrena nobleak burgoen batasuna ekarri zuen bakea lortu asmoz. Elkarketa hori iraileko hasieran ospatzen da beti Iruñean. Eta urtengo ospakizuna berezia izanen da. Abanguardiako teknologia, Iruñaren jatorriari buruzko esperientzia murgiltzaile baten zerbitzura paratuko delako. Justoki batasunaren privilegioaren 6. urteurrena omentzeko. 200 dronek beteko dute Iruñeko zerua zitadelaren inguruan. Irailaren 8ko eta 9ko gauetan. Zeruan ikuskizun artistikoa sortuz. Proposamen artistikoan zitadelatik gaueko 10:00 aintzin tripulanteri gabeko dronak mugimenduan ezarriko dira, dantzan multzoka 10 eskena desberdin sortu eta musika eta beste efektu bisualez lagunduta. Teknologia eta historia uztartuta beraz batasunaren bestan. Bestalde, Iruñeko udalak 60 kamera eta 385 sentsore ezarri ditu hiriko zirkulazioa, aparkalekuak eta airearen kalitatea kontrolatzeko. Teknologiak uneak uneko informazioa eskaintzen du, erabilerak eta denborak ezagutzeko, erabakiak hartzeko eta mugikortasun murriztua duten pertsonei laguntzeko. Iruñeko udalak teknologia berrien garapena baliatuko du, zirkulazioaren kontrola hobetu eta hirian arnasten den airearen kalitatea neurtzeko. Horretarako, 60 kamera, 10 aire sentsore eta 375 aparkaleku sentsore paratzen ari dira. Mugikortasun murriztuko personendako, zamalanendako eta erreserbatutako edo zuzkidurako aparkaleku plazak behar bezala erabiltzen direla kontrolatzeko. Plan honek 915.000 euroko laguntza jasoko du Europatik. Estrategia horren helburua emisioak murriztu eta energia eraginkortasuna hobetu, ingurune iraunkorrago, deskarbonizatuago eta aire kalitate onekoa lortzeko asmoz. Alde zaharrean, bi zabalguneetan eta Rosaria auzoaren zati batean, trafikoaren kontrola kudeatzea da proiektu horren helburua. Eremu horietan guztietan, sarrerak eta irteerak, ibilgailuen matrikulak, airearen kalitatearen egoera, eta ibilgailuek sortzen duten zarata ezagutzea ahalbidetuko du sentsore sistema adimendun baten bidez. Berarekin batera, adimen artifizialeko bideoanalisiko kameren sistema berri bat ere edatuko da, hiriko mugikortasuna aztertzeko. Horrela, informazio baliotsuagoa lortuko da, oinezkoen fluxuei, oinezkoendako espaziendako okupazio dentsitateari eta bizikleten edo patinekte elektrikoen zirkulazioari buruz. Eta hala, zirkulazioaren eta airearen kalitateari buruzko informazioa osatuko da. Tenemos toda la información de la sensórica que hemos instalado en la ciudad a los centros de datos municipales para que los técnicos tengan la capacidad de analizarlos y sobre eso tomar medidas y nuevas actuaciones del ayuntamiento. Sistema horien bidez, erregistratutako informazioa udaleko datuak prozesatzeko zentroan dagoen kudeaketa plataforma batera igorriko da. Iritsi gara albistegiaren bukaerara, hauek izan dira gaurkoan jasotakoak. Hauek eta gehiago 11.eus atarian. Bihar arte.
ama adina modu dago amatasuna bizitzeko. Eta askotarikoak dira esperientziak. Amatasunak eta ez amatasunak feminismotik pentsatzeko garaia da. Eta horretan saiatuko gara 16 pertsonen bizipenetan oinarrituko den saio honetan. Irailaren 5etik aurrera aste artero, ama, ume, saioa 11. Amatasuna feminismotik. Martin, Jon Martin, zer duz? Ederki. Bizabizate? Ederki sinkronizatuta gainera, baldira ederki esan. Txorakeria bat bururatu zait, zonuntzako bidean orkoienen gaude, zuen entxegatzeko lokalaren alboan, eta otu zait, Thatchers izena baino proposagoa, akaso izan entzela, zuen adina aintzat hartuz, Johnsons, bueno. Boris Johnsonen historia bera jakingo gaia. Bai, baina ez dauka nire ustez hainbeste, ez dauka... hainbeste filon, edo. De hecho, justo, hau ja da pixka bat, tal, baina Los Nikis taldea, badauka abesti bat, hitz egiten duena Margareti buruz, en plan, esaten du como, Margaret, ojalá te vuelva a ver, edo lako zerbait, referentzia eginez imaginatzen dut, haien belaunaldiari esto, pues... Disko berean dago, España volverá a ser un imperio, edo kanta mitiko hori, horren ironiari gabe jartzen dutena, topaketa eskuin muturrekoetan. Total. Bueno, Margaret Thatcher gogoan hautatu zenuten. Bai. Eta zergatik? Ez dakit, osea, da, azkenean jartzen duzun izen bat, eta gero zu gehiago zentua ematen diozu. Azkenean, baino, gure referentziak momentu horretan, eta, orain baita oso britanikoak ziren, zainaren, pues, jazta, jartzen dut izena. Bakit hau askotan galdetu dizuetela, kontu da nik beste gogoeta egin nahi nuela izenaren kontura, eta normalean lehen diskoari jartzen zaiola taldearen izena, eta zuek 3. jarri diozuela Thatchers. Bai. Nire gustatzen zait, nire ustez hau da gure lehenengo LPa, lan luzea, lehenengoa delako maketa bat, hor pretentxeri gabe grabatu genuena, tal, bigarren EPA, eta hau azkenean da, nire ustez, orain arte behintzat, gu garena hobe biltzen duena eta dena, eta ez dakit, esalde pomposo bat diskakoa edo guri asmatzen zaiguna jarri baino, ez zitzaigolako ezer bereziara hori, gure etortzen, pues... Beran grabatu zenuten, eta ala estudiotan gustora. Bai, ederki, bai. Esan duzuen arira, bai, pentsatu genuen beste izen batzuk jartzea, eta azken esan genuen, Thatchers gaur egun hau da. Thatchers jarriko dugu, eta listo, homonimo. Oso gustora geratu zarete seinale. Bai. Zer egin duzu, hor nunbait irakurri dut, gehiago esperimentatu duzuela, diskonetan. Bai, igual gure artean gehiago musika asko pasa dugu elkar, eta entzun hau eta bestea, eta bai igual soinuan edo beste gauza batzuetan, bai, landu ditugu gehiago. Bai, esango nuke baietz. Gehiago dira orduan badaukago baitere hori egiteko, ez dakit, medioak edo. Bitarteko gehiago, ez da? Punk hoietik etorritan, nola baita esateko, poperoa atera zaizue. Ez que gu nahiko poperoa gara, Bai, nik uste, gero eta garbiago jotzen dugu, eta gure referentziak, azkenean gurea egiten dugu, baina guetzuta ditugun taldeak nahiko poperoak dira, beraz. Ez dakit nola jaso izan duten merkatu, disko hau eskinetoek, baina, nik uste dut ongi, baten batekin hitz egiten esaten du. Gaizkiatu badute, pues, jazta. Zeginen digu. Hor, ahots melodia garbiak, gitarra lerroak ere nahiko garbiak, ez da? Bai. Nik uste dut hori dela orain arte jarraitu dugun ardatza, hori bai ez dela aldatu gehiago ere melodiak beti danik egon dira, eta gitarra melodikoa baitere, joko askorekin eta baitere gero eta gehiago igual, gero eta, ja bestia dauzkagu eginak, así que gero eta gehiago torban... Zahartzen ari zari. Oraindik gaztea garatu, no jodas. Zenbat urte dituzu iraingarriki gazteak niretzako. Baina... Gero 23 eta bera 23. Eta 23 hau da zaharra, ez da? Eta gaztetxoa zu. Urte berekoa gara, hostias, urte berekoa gara. Puntua da, gaztea zaretela, baina da, bidetxo bat egin duzuela, musika talde batentzat 5 urte bada zerbait, ez da? 2018an hasi baitzen kontua. Bai, gutxi gara bera, bai.
Esan nuke baietz. Igual lehenengo kontzertua 19an eta epea 20an, olako zerbait izango zen. Orduan osotara, pues ez dakit. Bai, 18tik zenbatzen hasita 5 urte eta hor nunbait irakurri dut, ideia sortu zela, txapeko ikuslerik zidelenek gogoan eukiko dute, aingeru epaltzari, azken liburuaren kontura, egin geniola elkarrizketa, Arrosadia auzoko plaza batean, eta plaza horretan, ezta? Barne plaza eder bat, hor badago, Iruñeko iturri mitiko hietako bat, lehoi baten burua goian daukana, eta hor txez. Hor justo, nola izan zen kontua? Nire hortzaindegi ondoan, hor justo, ni goratzen naiz, Zirita Biok. Nola goratzen duzun, Zirita Biok beste talde batean geunden, eta... Jera rock. Hoi da. Bai izen itxusia, barkatuko dira zuen. Bueno, garaikoa. Asko zor diogu talde horreri, eta bueno, beste rollo bat egin nahi genuen, eta sin más gu biok argi geneukan talde bat sortu nahi genuela, eta bateria bat falta zitzaigun, eta justo buratu zitzaigun Soria, eta Arrosadiako jai batzuetan, zen genion. Soria, torri hona. Torri pizka bat momentu bat, vamos a hablar. Eta... Jarri genizion bai gainean... Pare bat bertxio edo, abertzi iruditzen zitzaion, osea, ja hildoa pizka jakitekota, eta listo, bai. Izan ere, esan duzu, zure aurre eskolaren ondoan izan zela, zoi txikitatik zaretela honminak. Ez hainbeste, txikitatik baina ez hainbeste. Institutuan ezagutu zenuten. Eta Rosadikoak zarete biok, ala ez? Ez. Ni bigarren zalguneko. Iturrama, baina, bueno, osea, justo aurreko taldea bai zela Rosadiakoa eta guzti, eta gainontzekoak bai bertakoak zirelako, eta gure kuadriako gehienak hangoa dira, eta... Kontua da, hasi zinetela entxaiatzen, okrezpa naiz burlatan, ez da? Bai, gaztelekuan. Gaztelekuan, sosik ez ordaintzeko halako lokal bat, orduan, eta gaztelekun hasi zineten entxaiatzen, eta halako batean, lehendaiziko kontzertua, Jarautak Harrikako Aitzina taberna. Eta ze oroitzapen? Osa, izan zen guretzat, la hostia, porque a pedir de boca izan zen justo gure laguna diren Streetwiseekin, haien diska aurkezpena, gero baitere Kale Urdangak, hoi mobidan, talde referente bat. Eta hor tartean sartzea izan zen guretzat, lehenengo kontzertua, gure